Aupa kaixo egunon, ben gaude akampadako bigarren egunean, bueno, gu dardarako kideak gara, dardara ibaetan, ibaetako kampusean antolatzen den ikasle sare bat da, eragile ezberdinek eta norbarako ezberdinek osatua. Batik bat, jardun politikoa aurrera mateko eta ikasleen beharrak asetuak izateko, bai interes ezberdinen gatik. Eta bueno, besteak beste ikasle gela baten beharra ikusi genuen, eta bueno, ba horregatik ere bai egin dugu akampada hau, ikasle gela horren behar hori sozializatzeko eta gure artean saretzeko eta eztabaidatzeko nolakoa nahi dugun izatea ikasle gela hori. Ikasle gela baten beharra ikusi dugu ibaetan, hezkuntza sistema honek azkenan individualizaziora bultzatzen gaituelako eta ikusi dugulako beharrezkoa dugula espazio bat ikasleen arteko saretzea eta sozializatzea errezagoa izateko. Eta ba hori, hemen hasi gara irudikatzen bertan zer nahiko genukeen akanpada ireki batekin. Eta ba, esaterako aurrera eraman ditugu proiektu batzuk, ba, adibidez, bertso eskola, antzerki eskola, debate taldea, eta hori, ba, bururatu zaigu beste gauza asko egin ditzakegula, eta iruditzen zaigu edonork batu ditzakela gauzak ikasle gela hau garatzeko.